Eta gola jaun Andreok, lehen minutuan Atletiken gola. Unai Lopezen erdiraketa, pozoindu eginda, eta Robertoren sarera doa. Lehen minutua da, West Hamek utz, Atletikek bat! Hor, errepikapena, Unai Lopezen erdiraketa, West Hameko jokalari batek ukitu du, baloi hori pozoindu eginda, eta Robertok ezin izan du ezer egin. Sorte txarra izan du oso, Espainoleko atezainoiak, baina futbola horrelakoa da. Orain bai, Atletiken 11koa adiraziko dizuegu. Atean Herrerin, ezkerrean Juri, Núñez eta Gerai defentsa lanetan, eta eskuman Kapa. Erdian Unai López golegilea eta Dani García, pizkat aurrerasago Raúl García, ezkerregalean Córdoba, eskuinean Muniain, eta aurrerali lanetan Iñaki Williams. Epaile lanetan Michael Oliver. Hau izango da Atletikek denboraldi aurrean jokatuko duen 5. partida, 2 garaipen ditu, 2 berdinketa eta oraindik ez dute galdu Garitanoren jokalariek. West Ham izan daiteke orain arte izan duen aurkaririk zailena, horregatik Garitanoren 11koa Bartzelona aurka aterako duenaren oso antzekoa izan daiteke. West Hamek datorren zapatuan hilak 10 hasiko du liga Manchester City txapeldunaren aurka. West Ham historia handia duen taldea da, Ingalaterran denbora luzez lehen mailan ibilitakoa, dirutza gastatu dute aurten Hammerrek fitxaketetan, ea zelan irtetzen zaien gaurko partida. Fitxaketen artean Fornals ezaguna izango zaizue, Espainian jokatu zuen Villarrealren, eta Unai Simon eta Núñezekin batera Europako 21 urte azpiko txapeldun izendatu zen. Yago Herrerin baloiarekin, Núñez bakarrik, Núñezek Kaparekin, Kapa zelai erdia ganditu du, eta sakonean Williamsekin jokatu nahi zuen. Hala ere, Creswellek moztu du baloi hori. Alboko sakea izango da Atletiken alde. Bat eta hutsaekoarekin Atletikek ez du inolako prisarik, hortxe daukagu Kapa, mugimenduak behar ditu, Munianekin jokatu du, Munianek berriz Kaparekin, Muniain baloia babesten, baloia goratu du, berriz ere bera baloiarekin, zelai erdira Dani Garziarekin, honek Unai López golegiarekin jokatu du, eta berreak atzeratu egin du baloia. Atletikek baloia betza nahi du, aurrekoan Numantzaren aurka lehen zatian ez zuen hori lortu, Gaizka Garitano ezen bat ere posik egon, eta gaurkoan berak nahi duen jokamoldea ikusiko dugula pentsatzen dugu. Juri, Raúl García, baloia galdu du Raúl Garcíak, Felipe Andersonek ostu du, baina baloi hori berriz ere Atletiken aldekoa izango da. Esan dugunez, West Hamek dirutza gastatu du aurten fitxaketetan, Haller aurrelaria fitxatu du Eintracht Frankfurtetik, 50 milioi gastatu dituzte aurrelariarengatik, iaz oso denboraldi ona egin zuen Frankfurten, 20 gol sartu zituen eta 12 asistentzia eman. Felipe Anderson baloiarekin, Lantzini zen parkatu, eta alboko sakea West Hamen alde. Creswellek jarriko du baloi hori martxan. Ikusten duzuenez, Gaizka Garitano intentsitate askatzen lagun bere jokalariei. Deriokoa, oinez egon izan da beti partidetan, eta gaurkoan ezen ezberdina izango. Declan Rice baloiarekin, eta atzera berriz ere Roberto atezainarekin. West Hamekiaz arazoak izan zituen defentsan, oso talde indartsua du zelai horretik aurrera, baina defentsan asko suplitu zuten Pellegriniren taldeak. Oso gaizki hasi zuen iaz denboraldia, eta azkenean gore egin zuten Hammerrek. 10. postuan bukatu zuten Londresekoek. Lantzini baloiarekin eskelegalean, Kapa du aurrean, baloia sakon Felipe Andersonekin, Felipe Anderson Núñezekin borrokan, baina Sestaoko atzelariak irabazi egin du borroka hori, eta ateko sakia izango da Atletiken alde. Lehen 5 minutuak jadanik igaro dira, West Hamek utz, Atletikek bat. Unai López izan da golegia lehen minutuan. Taldekideak hurbiltzea nahi du Yago Herrerinek, ez du argi ikusten, eta azkenean baloia gora. Ez dago Atletikeko jokalarik bertan, eta Creswellentzat baloia arazorik gabe. Honek Robertorekin jokatuko du,
honek ez du arazorik nahi, eta aurrera. Baloia underkapak du, West Hamen zelaian, Lantzini Felipe Andersonekin, baina Muniainek bere burua lurrera botaz moztu egin du baloi hori. Alboko sakea izango da berriz ere West Hamen alde. Oso ongi kokatua dago Athletic, arazoak ditu West Hamek baloi irteeran, eta zelai erdian baloi asko berreskuratzen ari da Gaizka Garitanoren taldea. Balbuena baloiarekin, bere izan zeniaz defentsarik sendoena, eta hala erakutsi zuen bere afizioak. Berriz ere Balbuenak du baloia, aurreratu egin du, baina ez dute ongi elkar ulertu, pasea ez da ona izan, eta Juri Bertxitzek aterako du alboko sakea. Hortxe daukagu Zumaiako jokalaria, ez du argi ikusten, Unai Lopez ikusi du erdian bakarrik, eta honek baloia atxeratu du Iago Herrerinek. Ez du argi ikusi, ez du arazorik nahi izan, eta baloia luze bota du West Hamen zelaira. Denboraldi aurrea gogorra izaten ari da atezainentzat, Unai Simonek eta Iago Herrerinek titular postua nahi dute, eta nor baino nor ari dira denboraldi aurreko partietan. Gaurkoan, Herrerin dugu batean. Muniainek baloi oso arriskutsua berreskuratu du West Hamen zelaian, baina ez du lortu Iñaki Williamsekin bat egitea. Jack Wilshere baloiarekin. Lantzini kizkin egin dio Dani Garziarekin, berdina Unai Lopezekin, bakarri dago Wilshere, baina bikain Dani Garzia defentsa lanetan. Oso sendo Zumagarragakoa. Williams baloiarekin, ez du presarik nahi, Muniainek atzeratu underkaparekin, honek Dani Garziarekin, eta berriz Unai Núñez baloiarekin. Norabide aldatu du Sestaoko zentralak, Juri Bertxitzek du baloia. Juri Kordobak sakonean Jurirekin, baina defentsak izan du abantai osoa, eta Roberto Karrizkua luzatu egin du. Beste baloi jabetza bat Atletikentzat. Ez dago bat ere komodo West Hameko taldea. Hortxe irudietan daukagu Haller frantziarra, esan dugunez, West Hamen historiako fitxaketarik garestiena da, 50 milioi euro ordaindu zizkion Frankfurtko Eintrachtzi West Hamek. Maxi Gomez Uruguaiara ere egon zen West Hamekin fitxatzeko nahiean, baina azkenean frantsesa izan da Pellegrinin apostua. Dani Garzia, Juri bandan Unai Lopezekin, eta honek Unai Núñezekin. Núñezek pase hona Williamsek kaparekin, kapak aurkariak ditu aurrean, eta baloi atxeratuko du Unai Núñezentzat. Hortxe daukagu Jerai, gaurkoan Núñezekin, Inigo Martínez etxean geratu da, ondarrukoak arazoak izan zituen Espainiako selekzioarekin lesionaturik heldu zen, eta partida bakarra baino ez du jokatu momentura arte. Aurrekoan Numantziaren aurka, 45 minutu jokatu zituen defentsak, eta gaurkoan Bilbon geratu da. Falta oraingoan West Hamen alde. Raúl Garziak Felipe Andersoni eginiko falta adierazi du epaileak. Epaile lanetan Michael River daukagu gaurkoan, entzute handiko epailea, ziur lan bikaina egiten duela. Declan Rice. Ricek baloia zabaldu, Felipe Andersonek erdian, ez du inora aurrean, presioa ez da sendoa, baloi bikaina, erdiratu, baina kapak du abantaila osoa eta baloi hori luzatu du. Hala ere, Declan Ricek berreskuratu du aldaratze hori, baina baloia Atletikentzat da berriro ere. Juri Bertxitzek baloi norabidea aldatu du guztiz, baloi arriskutsuak, kaparen kontrola ona, ondo Portugaletekoa, Unai Lopez zelai erdian. Unai Lopezek Raúl Garziarekin, honek atxeratu Jeraiekin, eta berriz ere baloia Juri Bertxitzeren hanketan. Ez du inolako presarik Atletikek. West Hamek ez du presioa gora eraman nahi, bere zelaian itzeroten du, eta Atletikek ez du inolako presarik aurrean doan markagailuan, eta jokeoaren kontrola nahi dute zuri-gorriak. Gaurkoan ere, berdez ari dira bilbotarrak.
Pablo Fornalsek laguntza eskatzen zien taldekidei, baina laguntza hori ez da etorri, halare Núñezek baloia luze, defentsak buruz baloia aldendu dute, baina Atletikena da berriz ere balio jabetza. Dani Garcia baloiarekin, Zumarragakoa liderra izan beharreko da aurten, iaz denboraldi txukuna egin zuen, behar bada ez berak espero bezainona, eta aurten lan hobea egin beharko du. Pablo Fornals baloiarekin, atzera Declan Riceekin, honek Creswellekin jokatu du, erdiraketa ona, baina abantaila guztia Jeraik. Lantziniren kontrola ona zen, baina ezin izan du kapa gaien du. Berseri, Declan Rice baloiarekin. Creswell, honek ez du argi ikusten, eta baloia atzeratu egin du Roberto atezainarentzat. Roberto libre heldu da aurten Londresera, Espainolen egon zeniaz, ez zuen askori jokatu atezainak, eta Londreseko taldea indartuko du aurten. Declan Rice, Issa Diop, honek baloia aurreratu Creswellentzat, Creswellek bandagen jokatu nahi du, baloia Pablo Fornalsekin, baloia galdu, baina Lantzinik berreskuratu du baloi hori. Berriz ere Lantzini baloiarekin, Pablo Fornals, baloi lezea Creswellentzat, kapa du aurrean eskerregaleko jokalariak, izkin egin nahi dio, baina ezin du Portugaleteko atzelariarekin. Alboko sakea Londreseko taldearentzat. Hortxe dugu irudietan Creswell, Lantzinirekin jokatu du, berriz ere Lantzini baloiarekin Creswell, izkin egin nahi izan dio kapari, eta alboko sakea berriz ere West Hamen alde. Pablo Fornalsek Villarreal utzi du aurtengo denboraldian, 27 milioi ordaindu dizkio West Hamek submarino horiari. Felipe Ardenson baloiarekin, Jack Wilshere aria barruan da, Unai Núñez du aurrean izkin egin dio, erdiraketa ona, baina luze joan da, hala ere aldaratzea, eskuinegaleko jokalariarentzat. West Hamek du baloia. Atzeratu Declan Rice-entzat, eta honek bere zentralarekin jokatuko du. Baloi hori najalrentzat, hala ere, Kordobak berreskuratu du baloi hori. Leioakoak du baloia, eta Jerairentzat atzeratu du berriz ere. Orain ematen du West Hamek aurrera pausua eman nahi duela, eta Atletiki kosta egiten ari zaio zelai erdiko jokalariekin jokatzea. Núñezek eta Jeraik askotan dute baloia, baina kostatzen ari zaie Unai Lopez eta Dani Garcia aurkitzea. Núñez baloiarekin, honek berriz ere kaparekin, askotan eman da kombinazio hori lehen 15 minutuetan, Unai Lopez eta honek baloia Jerai eman dio. Jurik Felipe Anderson pasatu nahi zuen, baina brasildarrak ongi estopatu du Juri Bertxitxe. Jerai, Núñezekin berriz ere, hortxe dauka Unai Lopezen laguntza, eta irudietan Manuel Pellegrini, ingeniaria txiletarrak urte ugari pasa izan zituen Espainian, Premier Leagueko txapeldun ere izan da Manchester Cityrekin, eta orain West Ham entrenatzen du. Zalego zurigorria ikusten dugu armaietan, ez dute galdu nahi izan partida hau, eta eguraldiak ere lagundu egin die. Muniain bandan, bat bikoa Kordobarekin, Munianek erdiratu, Iñaki Williams eta gola! Jokaldi bikaina egin dute Atletikeko jokalariek, Muniainen bat bikoa Kordobarekin, honek erdiraketa azpitik, eta Iñaki Williams heldu da aria txikian, Robertok ezin izan du ezer egin. 15. minutua da, West Hamek utz, Atletikek 2. Hortxe duzue irudietan Iñaki Williamsen gola, Muniainen pasea bikaina izan da, eta aurrelariak ez du barkatu. Eskerrez, Robertoren sarera. Williams da Atletiken golegile nagusia aurreko denboraldi aurrean. Hortxe daukagu Atletikeko aurrelaria irudietan. Atletikek gaur zinta beltza darama besoan Jose Ramon Odriozola omenean. Javier Uriaren garaian
Bizer lehendakari izendakoa. West Hamek gaur du aurkezpen atxean eta momentuz ez zaizkio gauzak irtetzen ari. Wilshere baloiarekin, Arsenaleko arrobiko jokalaria bikaina da, baina batzuetan deskonektatu egiten du eta ez du bere futbol guztia erakusten. Lantzini baloiarekin falta egin dio Iñaki Williamsek. Baloia zelaiardian jarriko du martxan Jack Wilsherek. Hor ikusten dugu Manuel Pellegrini ez dago bat ere pozik bere taldea egiten ari den partidarekin. Ingeneriak ez zuen horrelako hasiera bat espero. Gaizka Garitan ordea pozik izango da bere taldea ematen ari den irudiarekin. Aurrekoan Numantziaren aurka ezen bat ere pozik agertu lehen zatiarekin eta gaur taldeak ohiko irudia ematen ari da. Balbuena baloiarekin, honek berriz ere Jack Wilsherekin, esker bikaina dauka jokalari txiki honek Lantzinirekin, Lantzini Fornalsekin, honek Creswellekin zabaldu du baloia, baina hor heltzen zaizkio arazoak West Hami. Atletik bat eginda dago, ez dute lekur ikusten, eta Londreseko taldeak arazoak ditu baloiak aurrera bialtzeko. Hortxe lortu dute, Wilshere ari hartzean, Creswellentzat baloia Hallerrentzat, baina bikain gurutzatu da Unai Núñez. Bikain Sestaoko atxelaria, baloi hori Hallerri helduko bazitzaion, Herrerinek arazo larriak izango zituen. Creswellek atera jaurtitzeko aukera izan du, baina erdiratzea nahiago izan du. Oraingoan, kornerra izango da ingelesen alde, Atletikek arazoak izan ditu denboraldi aurre honetan, geldikako jotkaldietan, baina oraingoan Herrerinek hartu du baloia arazorik gabe. Unai López. Donostiarrak aurten Gaizka Garitanaren 11koan tokia nahi du, iaz Beritzorekin titular hasi zuen liga, baina Atletikek arazoak izan zituen ligako zati handi batean eta beste batzuen alde egin zuen entrenatzaileak. Oraingoan bai, Gaizka Garitanok ematen du Unai Lópezen alde egin nahi duela. Hortxe irudetan Raul García min hartun da, Pablo Fornals baloiarekin, Wilsherekin jokatu du, honek Declan Rice atzeratu, eta honek Lantzinirekin jokatuko du. Balbuena, Issa Diop, Atletik guztia bere zelaian sartun da, baina bat egin da eta inolako tokirik eman gabe. Hallerrek baloia babestu, Creswellekin zabaldu, Egaleko jokalariak erdiratu nahi zuen, baina ez zegoen inor area barruan. Felipe Anderson baloiarekin, ezin izan du kapa atzean utzi, eta alboko sakea izango da West Hamen alde. Hortxe iruditan, Felipe Anderson brasildarra dugu. Azkenean alboko sakea Atletik entzat izango da. Baloia luze, Declan Ricek buruz, baloia babestu du Lantzinik, eta alboko sakea berriz ere West Hamen alde. Creswell gaur kapitain lanetan, Mark Nobel veteranoa aulkian daukagu, eta eskerregaleko jokalariak darama kapitainaren zinta. Declan Rice, berriz ere Wilsherekin jokatu eta berriz ere Declan Ricek du baloia, Felipe Andersonen esku orain, eta honek Issa Diopi eman dio. Declan Ricek iaz denboraldi bikaina egin zuen, United eta Cityren fitxaketen artean egon zitekeen, baina arrobiko jokalariak bere kontratua 2024 urtera arte luzatu du. Jurik baloia Kordobak ez dio ongi bueltatu, Hallerrek du baloia orain, aria barruan, Núñez jerai du aurrean, Hallerrek erdiratu, Fornalsek txilenaz, baloi hori Lantziniri heldu zaio, eta aria txikian ez du parkatu. West Hamek bat, Atletikek bi. Juri Bertxitzek baloi oso arriskutsua eman dio Kordobari, honen buelta ez da ona izan, Hallerrek hartu du baloia aria barruan, frantsesak Pablo Fornalsi eman dio, honek txilenaz erdiratu egin du, eta Lantzinik aria txikian
Gola sartu du. Jago Herrerinek ezin izan du ezer egin jokalari argentinarraren aurrean. Hortxe daukagu Lantzini, kalitate handiko jokalaria da. Eta honen bidez, West Hamentzat lehen gola egin du. 20. minutua da. Eta gol asko London Stadiumean. Ez da, bat ere kontent egongo Gaizka Garitano Kordobak eginiko pasearekin. Jurik baloia altxatu egin dio Leioako jokalariari, honek bueltatu nahi izan dio, bere pasea luzegia izan da, eta Haller frantsesak petroleo atera dio jokaldi horri. Orain, baloik arriskutsua berreskuratu dute Londreskoek, baina Haller ez da ongi heldu baloi horretara. Núñez du aurrean jokalari frantsesak, abila da oso, Núñez atzen utzi du erdiratu, aria barruan Wilsherrek, eta berdinketa Jaun Andreok, minutu batean Jack Wilsherrek binakoa egin du. Hallerrek baloia azpitik erdiratu du, aria hartzean Wilsher Londresko jokalaria heldu da, eta ezkerrez ez du barkatu. Zutoinaren ondotik sartu du baloi hori, eta ezinezkoa izan zaio Jago Herrerini baloi horretara heltzea. Minutu bateko kontua izan da, West Hamek 2, Atletikek 2. Hortxe dugu irudietan Haller aurrelari frantsesa, altua da oso, 1,80 zentimetro ditu, baina errestasun handiz itxi du atzean Núñez, eta bere erdiraketak Wilsherrek oso ongi aprobetxatu du. Atletikek oso abantaila polita bertan bera utzi du. Dani García baloiarekin. Zumarragakoak ez du argi ikusi eta baloia atzera Jago Herrerirentzat. Jago Herrerinek lasaitasuna eskatu die bere taldekidei, ez du partearen kontrola galdu nahi. Atletikek oso ondo hasi du partida, lehen 20 minutuak kontrolpean izan ditu, baina minutu bateko kontuan West Hamek buelta eman dio markagailuari. Oraingoan falta zelai erdian West Hamen alde. Wilsherrek atzean utzi du Unai Lopezek, eta donostiarrak falta egin dio zelai erdian. Hortxe irudietan Jack Wilsher, Arsenaleko arrobiko jokalaria. Declan Rice baloiarekin, oraingoan Balbuenak du atzean, Atletikek atxera pauso eman du, talde guztia bere zelaian, eta hau ez da Gaizka Garitanok ikusi nahi duen taldea. Creswell orain eskerregalean erdiratu, baloi hori ariatik pasatu da, eta azkerian Juri Bertxitxek alderatu du. West Hamek orain du kontrol guztia, Wilsher aria barruan erdiraketa, atzetik heldu da Felipe Anderson, baina bere jaurtiketa ez da ona izan. West Ham jaunda jabe orain Jaun Andreok Londersen. Baloi bikaina Lantzinik, hortxe daukagu Wilsher, bere erdiraketa ona izan da, baina atzetik Felipe Andersonek ez du ongi bat egin baloiarekin, eta kanpora bialdu du. Jago Herrerin orain, denpora irabazten Atletikek timeouta beharko luke, baina futbolean ez da gorrelakorik. Baloia luze, Raul Garziak buruz irabazi nahi zuen baloi hori, baina isa dio pisanda nagusiala ere aldaratzea Iker Muniainentzat. Berzere Núñezek baloiarekin. Geraiek Juri Bertxitxerekin, eta honek aurreratu Iñaki Williamsentzat. Oso gutxi ikusi dugu aurrelaria gaurko partidan, gola egin du, baina oso baloi gutxi heltzen ari zaizkio. Ongi Iñaki Williams Kordobarekin, Leioakoak berriz ere Juri Bertxitxerekin jokatu nahi zuen, hala ere ezin izan du, eta orain kontraesoa izan daiteke Londreseko taldearentzat. Felipe Anderson irudietan, baloia eten egin du, Fornalsek eskuine galera zabaldu nahi zuen baloi hori, baina ez zaio Frederiksi baloia heldu. Oraingoan falta Atletiken alde zelai erdian. Juri Bertxitxe daukagu irudietan. Kapa baloiarekin, aurretik zuen Unai Lopez ez du argi ikusi, eta Núñezekin jokatu du. Gaurkoan Gaizka Garitanok ohikoenak zelairatu ditu, deialditik kanpo geratu dira Iñigo Martínez erritmo faltagatik,
Inigo Vicente, Andoni López, Pérez Nolascoain eta Jokin Eskieta utxita irten daitezkelako, eta harrigarriagoa da Mikel Valentziaga, Kenan Kodro eta Mikel Bezga etxean utzi izana. Cristian Ganeak ere ez du Londreserako bidea hartu. Orain bailoia betza West Hamek dauka, Atletiki min egin dio bigarren gol horrek, atzera pausa eman du eta bere zelaian itxerauten ari da. Declan Rice, mutil, sendoa, garaia, baina kalitate handikoa Irlandarra. Gazte honek zua piztu egin du Irlanda eta Ingalaterraren artean, gaztetan Irlandako selekzio guztiekin jokatu izan du, baina nagusitan Ingalaterrako selekzioarekin jokatzea erabaki du. Honek min egin dio Irlandari. Baloia ari hartzean Wilserrek honek erdiratu, baloia luze, kapak alderatu du baloi hori buruz, baina aldaratzea Lantzinirentzat. Berriz ere West Hamek baloia, Balbuenak norabide aldatu, kapak buruz oso sendo, baina aldaratzea berriz ere Wilserrentzat. Bigarren jokaldien kontrol guztia du Londreseko taldeak. Creswellek erdiratu, Núñezek urrundu. Declan Ricek buruz, aldaratze hori Munianentzat, honen pasea ez da ona izan, eta Declan Ricek du baloia berriz ere. Fornalsek Felipe Andersonekin, eta honek baloia zabaldu Frederiksentzat. Eskuinegaleko jokalariak Juri Bertxitxe du aurrean, izkin egin nahi dio, lortu du atxean ustea Zumariakoa, baina erdiraketa Jeraiek kontrolatu du arazorik gabe. Atzetik Jerai baloia errekin irtel nahian, pasea Munianentzat ez da ona izan, eta baloia berriz ere Londreseko taldearentzat. Hor, entzuten dugu Gaizka Garitano, Iñaki Williamsi aginduak emanez, baina Atletikek lo hartu du oraingoan, jaun Andreok. Azken 10 minutu hauetan, West Ham da jaunda jabe, eskain egaletik, zein eskuin egaletik, min egiten ari da West Ham. Hortxe ditugu Londreseko saleak, gaizki hasi dute partida, baina ziur asko orain posik egongo dira bere taldea ematen ari den irudiarekin. Falta berangoan Atletiken alde. Arnasa berreskuratu nahi dute zurigorriek, berdez gaur, eta Jeraik ez dauka inolako prisarik falta hori ateratzeko orduan. Hor, irudietan, Felipe Andersonek Raul Garziari eginiko falta. Unai López baloiarekin, fina da oso Donostiarra, ea urten sorte gehiago daukan jokalari honek. Berriz ere berak dauka baloia, aurreratu egindu Kordobarekin, oso gutxi ikusi dugu hegaleko jokalaria lehen zati honetan, eta Halerrek baloia berreskuratu egin du. Jack Wilshere, Declan Rice, eta honek norabidea aldatu du baloia Creswellentzat. Creswellek Lantzinirekin, Lantzinik ez du bat ere presiorik, Williams eta Muniain zituen aurrean, baina presioa ez zen ona izan. Fredericks baloiarekin, honek Felipe Andersonekin jokatu, eta Brasildarrak baloia atzeratu du Balbuenarekin. Balbuenak Isa Diopekin, eta Atletik bere zelaian itzoten. Baloiena Fornalsek, baloia luzatu egin nahi zuen, baina Núñezi heldu zaio. Núñezek ez du pase honegin, eta berriz ere baloia betza Londreseko taldearentzat. Fredericks baloiarekin, Felipe Andersonekin jokatu du, baloia luzatu nahi zion berriz ere galeko jokalariari, baina Juri Bertxitxek moztu du baloi hori. Hortxe Manuel Pellegrini, kontzentratua ingeniari txiletarra. Falta oso arriskutsua orain West Hamen alde. Pablo Fornals ari hartzean, eta Unai Lópezek falta egin dio. Mikel Oliverrek ez du dudarik izan, eta falta seinalatu du epaile ingelesak. Hortxe Haller frantziarra irudietan, eta Lantzini jaurtiko duela ematen du. Falta
oso arriskutsua da, aria ertzetik metro eskasera, eta Lantzini, Jagorrerini lan emateko zain. Hortxe dauzkagu West Hameko 3 jokalari, Felipe Anderson, Lantzini eta Creswell, esker batentzat toki ezin hobea da, ea nork jaurtiko duen. Hortxe Atletikeko jokalariak, Jagorrerini kasu eginez, Dani Garcia, Córdoba eta Iñaki Williams daude barrera lanetan, eta ematen du Creswell izango dela jaurtitzailea. Gogoratu dezakezuenez, aurten kontrako jokalariak ezin daitezke barreran jarri. Creswellek uste du ez daudela distantzia egokian, epaileak atzera bota du Atletikeko jokalaria, txistua jo du, ea norden jaurtitzailea. Declan Riceek eskerrez, baloia, Jagorrerinek baltu du arazorik gabe. Osongi, Atletikeko jokalaria. Gogor jo du eskerregaleko jokalariak, baina Jagorrerin bikain kokatua zegoen. Baina, baloia Atletiki ez zaio luzaroan geratzen. Creswell berriz ere ari hartzean, atzera Pablo Fornalsekin. Fornalsek ez dauka argi, eta baloia Felipe Andersoni atzeratu dio. Felipe Andersonek norabide aldatu, Balbuenarekin jokatu du, eta defentsa aurrerantza hasi da. Baloia erdiratu, Pablo Fornalsek kaparekin, kapak Muniainekin, Muniainek baloi oso arriskutsua pasadio buruz Jeraili, eta Barakaldokoak luze bota du baloia. Berriz ere baloia West Hamentzat Issa Diop, eta honek Jack Wilserrekin jokatu du. Gaizka Garitano gehiago eskatzen bere jokalariei. Ez du gustoko ikusten ari dena Derioko entrenatzaileak. Bakarrik Lantzini eskerregalean, Creswellen laguntza du, hala ere ez du argi ikusi, eta Wilserri pasadio baloia. West Ham orain oso komodo Atletiken zelaiean. Baloi hori Raúl Garziak berreskuratu du, Dani Garziak Jurirekin, eta Jurik aurrera egin nahi du. Declan Ricek falta egin dio Zumaiako jokalariari. Kontraerazoa izan zitekeen, eta erdilari ingelesak falta egitea erabaki du. Hor txirudietan, Declan Ricek Juri Bertxitxeri egineko falta. Baloia betza beharko du Atletikek, berriz ere partida kontrolpean izateko. 35 minutu igaro dira, 10 minutu baina ez dira falta atxeden aldirako, West Hamek 2, Atletikek 2. Fitxateketez ekin dugu berba partidaren hasieran, eta jokalari askok ere West Ham utzi dute aurtengo udan. Kolpe gogorra hartu du orain Núñezek, salto egin du Jalerrekin batera, eta Sestaoko jokalariak min hartu du buruan. Hortxe dugu, eskua aurpegira eramaten, min keinuekin, eta odola doka aurpegian Unai Núñezek. Raúl Garcia kontu eske Michael Oliver epaiarekin, eta hortxe Jaler, Unai Núñezi falta eginiko jokalaria. Unai Núñez min keinu nabarmenak egiten, lurrean etxan da, eta sudurretik odola dariola. Esaten nizuenez, West Hametik jokalari asko irten dira aurtengo udan. Guretzat ezaguna izan daiteken Lucas Perezek Alabeserako bidea hartu du, Arnautovicek ere taldea utzi du, 25 milioi euro ordaindu dizkio Txinako Shanghai taldeak West Hami. Nilson Fernandezek Alemaniarako bidea hartu du, Mainzen jokatuko du datorren denboraldian, eta Pedro Biang hegaleko jokalariak Sassuolo Italiako taldea indartuko du. Horrez gain, Andy Carrollek, Adrian Salmiguelek eta Nasri bezalako jokalari entzutetsuek taldea utzi dute aurtengo udan. Jokoa etenda dago, medikoak
Unai Núñez tratatzen, eta hortxe irudietan berriz ere Manuel Pellegrini, aulkian Txitxarito Hernández. Espainiako ligan jokaturiko aurrelaria, txikia, bizia, baina golegile zutsua mexikarra. Baten du Unai Núñezek ez duela arazorik izango partida jarraitzeko, Portugaletekoa zelaitik kanpo doa, eta ongi sentitzen denean, zelaira bueltako da. Epaiak txistua jo du, baloia berriz ere, martxan jarriko du Jeraik, baloia luze Jeraik. Baloia bularrez jeitsi Iñaki Williamsek, ez du ongi ulertu Iker Muñanekin, txantreakoak baloia galdu du Felipe Anderson kontraerasoan, arriskutsua izan daiteke, Brasildarra bizkorra da oso, Dani Garzia atxean utzi du, baina bikain Jerai defentsa lanetan. Baloi hori moztu egin du, eta gainera alboko sakea Atletikentzat izango da. Barakaldokoa bikainari da denboraldi aurrean, eta oraingoan ere lan ona egin du. Dagoeneko Unai Núñez berdegunean dugu, osatu eginda Sestaoko jolkalaria. Jurik Muñanekin, Muñanek bularrez Dani Garziari, eta honek jokaren norabidea aldatu egin du. Kapak metroak aurreratzen, ez du argi ikusten, eta berriz ere atzera Unai Núñezekin. Unai López, baloia ukitu gabe denborazkoan Donostiarra, eta Atletikek antzeman du, baloia astera bere hanketatik igaro. Muniain txantreakoak berriz ere Juri Munianekin, baldikoa Unai Lopezekin, eta baloia berriz ere Dani Garziarentzat. Kapa daukagu baloiarekin eskuina galean, baloia luze orain Kordobarentzat, Leioakoak eskuina galera egin du bidaia oraingoan, baina ez du Kaparen baloi hori hartzea lortu. Ikus dezakegu orain zelan Iker Muñanek esker galerako bidea egin duen, Kordoba dago orain eskuinean, aldaketa horrek sakontasun gehiago ematen dion Atletiki. Momentuz, igaleko jokoan, West Ham izaten ari da nagusi. Creswell batez ere, askotan heldu da korneraldera, baloi asko erdiratu ditu, eta azken minutuetan ere, Friedrichs eskuinegaleko jokalariak min egin izan dio Juri Bertxitxegi. Lantzini berriz ere eskerregalean, min egiten ari da Londreseko taldea eskerregal horretatik, barrurantz egin du Argentinarrak, Declan Riceekin jokatu du, eta honek baloiaren norabidea eskuinera bidali du. Erdiraketa, bakarrik da Pablo Fornals ez du asmatu, eta falta pitatu diote Espainiarrari Atletiken aria barruan. Baloia oso arriskutsua zen, Felipe Andersonek ongi erdiratu du, baina Pablo Fornalsek ezin izan du burukada hori jo. Eskuaz ukitu du baloia, eta Michael Oliver epaiak hori adirazi du. Hor, bandan ikusten ditzakegu Oscar de Marcos eta Mikel San Jose beroketa lanak egiten, Gaizka Garitano ez da kontent izango, eta beste zerbait nahiko du bigarren zatirako. Falta oraingoan, Dani Garziak. Halare, Zumarragakoak ez du argi ikusten, kesu da falta horregatik. Orain, parkamen askatzen du Zumarragako jokalariak. Isa Diop, Creswell, berriz ere eskerregaleko jokalaria metroak aurreratzen, Kapa du aurrean, bikain Portugaletekoa. Halare, presioa ona izan da Pablo Fornalsena, eta ia baloi hori ostu egin du. Núñezek ez daukargi eta baloia luze. Iñaki Williams Diopekin lanean, falta eskatzen du aurrelari bilbotarrak, epaiak ez du ezer ikusi eta Declan Ricek du baloia. Baloia bikan zabaldu du Ingalaterrako jokalariak, Lantzini eskerregalean, baloia luze Creswellentzat, honek erdirak eta ona da, bikain berriz ere Jerai defentsa lanetan. Bikain buruz, Jerai, atzetik zetorren Haller bakarrik zegoen, ez zuen barkatuko, baina bikain Barakaldoko atxelaria.
Hortxe irudietan, Haller buruz jotzen, baina baloi hori ez zaio heldu aurrelariari. Beste baloion bat, Creswellek berriz ere erdiratu, baloia penalti puntura, Dani Garziak moztu du. Kapak du baloia oraingoan. Min handia egiten ari da Londreseko taldea, esker hegal horretatik. Ander Kapak arazoak dauzka, bi baten kontrakoa egiten ari dira, Londreseko jokalariak, ez dauka Esmunianen Eskordobaren laguntzarik, eta Creswell behin eta berriro azten da. Orain, Juri igo da banda horretatik, erdiratu egin du, baina Declan Ricek moztu du baloi hori. Kontrarazoan irten nahi dute Hammerrek, Declan Rice irudietan, Lantzinirekin jokatu du zelai erdian, honek norabidea aldatu egin du, eta baloi hori Felipe Andersonek du orain. Brasildarra eskerre galera etorri da minutu hauetan. Mugimendu handiko jokalariak dira bai Pablo Fornals, bai eta Lantzini, Jack Wilshere eta Felipe Anderson ere, eta arazo ugari sortzen ari zaizkio Atletikeko zelai erdi eta defentsari. Hortxe daukagu Pablo Fornals orain eskuinean, baloia Frederiksi zabaldu, ez du argi ikusten, berriz ere Pablo Fornalsentzat baloia, honek erdiratu, baloia luze, bikain Unai Nunez defentsalanetan. Iñaki Williamsek baloi hori jeitsi du, Kordobarentzat da baloia, honek Dani Garziarekin jokatu du, eta Zumarragakoak Ander Kaparekin. Kapak atzera baloia Unai Nunezentzat. Azken 20 minutuetan Atletikek ez du lortzen bere zelaitik irtetea, oso baloi gutxi igarotzen ari dira zelai erditik, eta talde zuri-gorria hori nabaritzen ari da. Unai Lopez eta Dani Garzia deskonetaturik daude oso, Iker Muñanek oso baloi gutxi ukitu ditu, eta hori Atletiken jokoaren adierazgarria da. Txantreako aztenan agertzen Atletiki kosta egiten zaio futbola egitea. Minutu terdi eskaz atxeden aldira heltzeko, West Hamek 2, Atletikek 2. Futbol bizkorra, luzea, baina aukera gutxikoa izaten ari da. Bina ari dira, baina atezainek oso lan gutxi izan dute. Baloia luze Unai Lopezek, baina hori baloi hori ez da ona izan, ez da areara heldu, Lantziniren kontrola ere ez da ona izan, Iker Muñanek baloia zabaldu dio Unai Lopezi, honek berriz ere erdiratu, gaizki berriz ere, eta Isa Diopek baloia urrundu. Hala ere aldaratzea Inigo Kordobari heldu zaio, honek eskerrez jo du, baina baloi hori oso desbideratu aian da. Hortxe irudietan, aldaratzea, Inigo Kordoba irudietan, bere eskerbolea, Robertok defendatzen duen Atletik oso urrun. Minutu eskaz atxeden aldiara heltzeko jaun Andreok. Roberto Bluse, Ingalaterrako joko tipikoa West Hamek, baloi luzeak eta bigarren jokaldiak hartzeko. Haller orain eskere galean, hor posbikain itxi dio baloia Felipe Andersonek, aurrelariak Jack Wilsherekin jokatu du. Bat eginda Atletikeko taldea, areatik oso hurbil, talde guztia bere zelaian sartun da, eta West Hamek du baloi jabetza erabatekoa. Frederik eskuine galean, Iker Muniain defentsa lanetan, baloia ez da ona erdirantz, alare Jeraiek ondo bildu du, honek baloi oso konprometitua pasatu dio Unai Lopezi, eta donostiarrak bikain lortu du baloia. Minutu bat luze izango da deskuentoa jaun Andreok. Herrerin Unai Lopezekin, berriz ere Iago Herrerin baloiarekin, eta luze jokatuko du eskuine galerantz. Bakarrik da Ander Kapa, bularrez kontrola bikaina. Aurrera egin nahi du, baina Felipe Anderson du aurrera. Unai Lopezekin jokatu du, eta honek jokoaren norabidea eskerre galera aldatu du. Juri Bertxitzek, bularrez jeitsi baloi hori, Raul Garziarekin, Naparra oso gutxi agertu da lehen zati honetan, borrokalari zutsua da Raul Garzia, lan beltzugari egin du lehen zati honetan, baina oso gutxi ikusi zaio. Eta honekin, jaun Andreok, atxeden aldira heldu gara. Hortxe daukagu Haller,
Eta atsedenaldian West Hamek 2, Athleticek 2. Service up to the birthdays, wishing a very happy 11th birthday to Chloe Eames, whose favourite player is Declan Rice. Happy birthday to Charlie Joyce, turning 9. Happy 18th birthday to Kane Taylor-Gill, that's for all your family. A big happy 21st birthday to Jake Marshall. Happy birthday to Stephen Mullion, it's with love from your son Jake. Big happy 6th birthday to Albie King. Happy birthday Shane from Abby Taz, Hussein and Tipru. Welcome to Reggie Holmes, who's attending his first game at the London Stadium today. Also welcome to Harley Sikowski from Thorpe Bay, also attending his first West Ham United game today with Dad Alex and Mum Kate. Happy birthday to Darren Castaldi, with love from the wife, boys, and of course the cats. Welcome to everyone from Amazon in Tilbury, LCY2. Have a fantastic day. That's from your manager, Leon.
great to start playing with the team. Cecil, so you've actually been here a year. You did your ACO at a tournament for your country last summer. So essentially, you haven't made a game yet for West Ham. How excited are you to get started? I'm very excited. Tomorrow their first friendly game of the season against Aston Villa. And for me, it's just going to be extra special to play for the first time in Clareton Blue. And I've got to ask you as well, last season you were number 6, this season you're number 23. Why has that decision been made? Well, I found out that number 6 is a retired number. Of course, it's Bobby Moore's number, but the man played with number 6, so I didn't want to play with number 6 either, so I changed to number 23 to honor him. Good decision. Also joining me, Martha, how has your first few weeks been in London? Yeah, we really enjoyed it. Been here for about 3 weeks now. It's been good to get together with the girls, and obviously London's a great city, so we've got to explore it a bit, which has been really exciting. And Jacinta, pre-season just about to start. How excited are you for the season ahead? Yeah, very excited. I mean, pre-season thus far has been really good, and we've been working really hard, so I hope we have a good season this year. Fingers crossed. Well, remember, you can be there to support the team at all of their home games at Musgrave Stadium next year. Season tickets are just £25 for adults and £15 for kids. And there's a £10 discount for men's season ticket holders and Claret members. Find out more on the website. But for now, please make some noise for our new members of the women's team of West Ham United. And the winner of Tweet That Goal was Kieran Adams, Mr. Adams 1001 on Twitter. The correct answer was, of course, Ian Wright scoring that goal. And now we move on to the presentation of a very special award given every year to one of the best young players in our famous Academy of Football, named in honour of Doris Bell May Kearns, who is the daughter of our former chairman W.J. Kearns, who served the club from 1935 to 1950. Doris was an avid West Ham supporter who had a passion for supporting the young in sport. Commissioning the Doris Bell Trophy to award the most improved youth player at West Ham United was her way of rewarding the effort and skill she truly admired. And here today to present the trophy to this season's winner are Doris's family, her 2 daughters, Trisha and Ginny, with nephews Simon and Josh, and her great-grandsons Joseph and Daniel. We're delighted to present the Doris Bell Trophy for the 2018-19 season to Ajibola Alessi.
Bagatoz ja bigarren zatiarekin jaun Andreok, 22 jokalariak berdegunan ditugu, eta Raul Garziak jarri du bigarren zati honetako lehen baloia jokoan. Atletikek aldaketa bat egin du, Iago Herrerinek ez du berdegunean jarraituko, eta bere tokia Unai Simon gasteiztarrak hartuko du. Gogoratzen duzuenez, Atletik eta West Ham binari dira berdintzen London Stadiumean. Muniain da baloiarekin, txantreako deabrutxoak Raul Garziarekin jokatu du, honek kapak Muniainekin jokatu nahi zuen, baina bere pasea defentsak moztu du. Berriz ere baloia Atletikentzat. Ematen du bigarren zati honetan Atletik agintzera irten dela. Gaizka garinetan daukagu hor bankiraren alboan, intentsitatezke, Juri Bertxitxe baloiarekin, Zumaiarrak atzera Raul Garziarekin, bere posizioa atzeratu du lehen minutu honetan Naparrak, Atletiken jokoak hobetzen duen bigarren zati honetan. Hortxe entzuten dugu Gaizka Garitano Unai Lopezi aurreratzeko esanez. Ematen du West Hamek ez duela aldaketarik egin momentuz bigarren zati honetan. Baloi arriskutsua orain Felipe Andersonek, Jeraik bere burua lurrera bota du eta ederki moztu du brasildarraren atake aldaratzea. Oso ongi orain Dani García, Córdoba are alboan, Jurik erdiratu, bere baloiak Frederik zio du, eta aldaratzea Wilserrentzat. Frederik zetu baloia, Felipe Andersonekin jokatu du, honek berriz ere Frederiksekin jokatu nahi zuen, baina pase ez da hona izan, eta alboko sakea izango da berriz ere zuri-gorrientzat. Hortxe daukagu Juri Bertxitxe irudietan, Zumaiarrak baloia jarri du jokoan, Dani Garziarekin, Raul Garziarekin jokatu du honek korpoz, Iñaki Ulensekin, aria barruan da aurrelaria, baloia eskerrera Inigo Kordobarentzat, baina marrazainak jokoz kanpoko adirazi du. Ez dago bat ere konforme Leioako jokalaria, baina marrazainak ez du dudarik izan. Roberto jarriko du baloia martxan. Aurretik aipatu dugunez, West Ham historia handiko taldea da Ingalaterran, jokalari bikainak pasa izan dira bertatik, ala nola Paulins, Frankie Lampard, orain Chelseako entrenatzailea den jokalaria, Rio Ferdinand edota Joe Cole edo Glenn Johnson Ingalaterrako internazionalak. Falta arriskutsua orain Atletiken alde, eskerre galeran Friedrichsek Raul Garziari egineko falta, Atletikek baloi hori aria barruan sartuko du, Unai Lopez da falta jaurtitzen doana, ea ba Atletikek orain arriskua sortzen duen geldikako jokaldian. Numantzaren aurka geldikako jokaldietan asko sufritu zuen, hala ere aldekoetan min handia egin zion aurkariari, ea oraingoan lortzen duten. Baloi ona Unai Lopezek, desbideratu Mikel Antoniok desbideratu du baloi hori, eta baloia luze West Hameko defentsak. Randerkapa irudietan, Dani Garziarekin, eta honek atzera Unai Nuñezekin. Agintzera irten da talde bilbotarra bigarren zati honetan. Juri West Hamen zelai barruan, baloia aurrera Kordobarekin bat dikoa egin du Leioakoak Zumaiakoarekin, eta Friedrichsen falta hor ikusten dugu Inigo Kordoba min hartuta lurrean, txorkatilan min egin du, Friedrichsek zapaldu egin du hegaleko jokalariaren eskerranka, eta Michael Oliverrek txartel horia adierazi dio West Hameko defentsari. Hortxe duzue Ryan Friedrichsek txartel horia. Juri Bertxitxe, Unai Lopez eta Inigo Kordoba baloiaren ondoan. Lantzini argentinarra Unai Lopez oztopatu nahian. Zelako baloia jartzen duen gazteak. Baloia bikaindoa, penalti puntura,
lurrean dago botata Raul Garcia, aldaratze hori Iñaki Williamsi geratu zaio, honek jaurti, baina jokoa gelditu eginda Jaun Andreok. Raul Garcia min hartua dago aria barruan eta Michael Oliverrek baloia gelditu egin du. Kesu da Raul Garcia Balbonarekin izketan, ukondoa erabili duela esaten dio zentralari, eta honek barkamena eskatu dio Nafarrako jokalari sendoari. Nortxe ditugu Atletikeko medikuak berdegunetik irteten, Raul Garcia ez du eren laguntzarik behar izan, eta hortxe sale zuri-gorriak armaietan. Partida polita ikusten ari dira. Izadio baloiarekin, baloia ardira Wilserrentzat, ez da ona izan, aldaratzea Jeraik hartu du, Kordobarekin jokatu du, Kordobak Juri Bertxitxerekin, kontrola ez da ona izan, hala ere Raul Garcia baloiarekin ezkerrez erdiratu, luze, Tresguelek baloi hori irteten utzi dio. West Hamek ere aldaketa bat egin du bigarren zati honetan. Michael Antoniok Pablo Fornalsen tokia hartu du bigarren zatian. Jokalari oso sendoa eta bizkorra da Michael Antonio ingalesa, eta hortxe falta egin dio Unai Nunezek. Hortxe irudietan Michael Antonio. Oso jokalari bizkorra eta sendoa. Fredericks baroekin, Jack Wilser kontrola pixkat luze joan zaio, alare Iñaki Williamsek ezin izan dio baloi hori lapurtu. Felipe Anderson baloiarekin eskuin egalean, Wilserrekin jokatu du, honek berriz ere Brasildarrarekin, egalean Brasildarra bikain Juri Bertxitxe defentsa lanetan. Bere burua lurrera botaz, Felipe Andersoni baloia kendu dio. Hortxe defentsa lanetan Juri Bertxitxe, garbi asko kendu dio baloia Felipe Anderson Brasildarrari. Honek Jalerri esaten zion, ez zuela argi ikusten erdiraketa. Hortxe okagu Unai Simon irudietan, aurrekoan Sorian sortetxar ikaragarria izan zuen gazteiztarrak, Guillermoren erremateak zutoina jo zuen eta aldaratzeak golera joan zen Unai Simonen bizkarra ukitu ostean. Bikar orain, Jack Wilser, Michael Antoniorekin jokatu du eskerle garnoretan, aria barruan da, ingelesak, erdiratu egin du, eta bikain berriz ere, Unai Nunez, Jaler oztopatzen. Hortxe daukagu Lantzini zen, Argentinarra, Michael Antoniok, hankaren kanpoalderekin erdiratu du, eta Unai Lopezek ez zuen arazorik nahi, eta kornerrera bidali du baloi hori. Dagoeneko 10 minutu pasatu dira bigarren zati honetan, Lantzini kornerra ateratzeko zain, ea zelako baloia jartzen duen Argentinarrak. Ondo da baloia aria txikian, Raul Garziak luzatu egin du baloi hori, alare baloia irten eginda eta beste korner bat izango da Londreseko taldearentzat. Hortxe daukagu berriz ere Lantzini, baloi hori martxan jartzeko zain, baloia luze, bikain, Unai Simon, ukabiak erabiliz, baloia Lantzinentzat eta honek Declan Riceekin jokatu du. Berriz ere Creswell, erdiratu nahi zuen, ongi Muniain defentsa lanetan. Juri Unai Lopezekin jokatzen, berriz ere Juri Bertxitxe, eskerregalean Unai Lopez, eta honek Unai Simonekin jokatuko du. Ez dauka presarik orain Atletikek. Baloia luze, underkapa, kontrola ona da. Txantreako Iker Muianekin jokatu du. Bikain orain Isa Diop, Iñaki Williamsi aurreratu zaio, eta aurrelariak falta egin dio Jack Wilserri zela jardian. Jarri du martxan baloia ingelesak, Jalerare hartzean, baloia babestuz, Jack Wilserrekin jokatu nahi zuen, pase ez da ona izan, baloia berriz ere Atletikentzat. Falta egin ezion Jack Wilserrek orain Iker Muñani, baloia sakon Raul Garziarentzat, baina Fredericks Naparra baino bizkorragoa izan da. Hortxe Roberto
bere taldekiraren lana ontzat ematen. Wilserrek norabidea aldatu ezkerregalerantz, Creswellen kontrola ona izan da, Haller baloia babestuz, lehia bizian ari da Haller, Unai Nuñezekin partida guztian zehar. Luze Unai Simonek. Buruz Raul Garziak eta berriz ere Isa Diop, Iñaki Williamsi aurreratu zaio. Lantzini Hallerrekin, Hallerrek Michael Antoniorekin, bakarri dago ezkerregaleko jokalaria. Iskin egin dio Unai Lopezi, aldaratzea orain Creswellentzat, Felipe Anderson zen, bikain jaurtik eta Unai Simonek batu du baloi hori, eta Hallerren aldaratzea berriz ere atezain gasteiztarrak hartu du. Hortxe daukagu Felipe Andersonen txut gogorra, aldaratzea Unai Simonek, bikain Unai Simon ez du arazorik nahi izan, ez du pelota hartu nahi izan, eta hortxe Hallerren txilena saiakera. Oso seguru atezain gaztea. Anderkapa Muiniainekin jokatu nahian, txantreako azte iritzi, eta baloia du Jack Wilserrek. Felipe Anderson zelai erdian. Brasildarra protagonista izaten ari da zelai guztian zehar, asko mugitzen da, eta arazo ugari sortzen ari zaizkio Atletiki. Roberto kestu argi ikusten, eta baloia luze. Ongi Juri Bertxitxe, Felipe Andersonekin borrokan, baloia Atletiketzat izango da alboko sakean. Hortxe Manuel Pellegrini aldagelatik bueltatzen. Ez du gustoko bere taldeak egiten ari den lana bigarren zati honetan, eta aginduak ematen ari da. Baloia berreskuratu du orain Hallerrek, Lantziniren pasea ona zen Michael Antoniorentzat, baina oso seguru berriz ere Unai Simon. Oso adi atezain gasteiztarra, eta Michael Antoniori aurreratu zaio. Kapa Unai Lopezekin, Antiguoko jokalarioak Dani Garziarekin jokatu du, eta Zumarragakoak Raul Garziarekin. Baloi luzea Inigo Kordobarentzat, iskin egine izan dio Friedrichsi, baina defentsak lan bikaina egin du. Unai Lopez berriz ere, batbikoa Iker Muñaiekin, honek pelota goratu egin du, eta Creswellek buruz Roberto Atezainari. Ez du aukera argirik sortzen Atletikek, baloiaren jabetza du, baina ez du arriskurik sortzen Roberto Atezainaren atean. Hortxe daukago, Declan Riceek baloia, Balbuena erdilariarekin jokatu du, eta honek gehiago zabaldu baloia Frederiksentzat. Felipe Anderson, baloia babesten, bikain egin dio iskin Juri Bertxitxeri, Fredericks eskuine galetik, baloia erdira, eta ondo defentsa lanetan Unai Lopez. Bikain egin dio iskin Felipe Andersonek Juri Bertxitxeri, baloia sakon Frederiksentzat, eta defentsa lanetan bikain Unai Lopez. Berriz ere, baloia West Hamentzat. Hortxe daukagu Manuel Pellegrini txiletarra. Malaga, Villarreal eta Madrilgo entrenatzaile hoia, batek beste. Unai Nuñez baloiarekin, ez dauka presiorik, baina luze jokatzea erabaki du, baloia ona da Iñaki Williamsentzat, ez dago jokoz kanpo, aria barruan da bilbotarra, ez dauka lagunik, eta ariatik irtetea erabaki du. Baloia babestu nahian Iñaki Williams, baina defentsa lanean oso ongi Declan Rice gaztea. West Hameko arrobiko jokalaria. Hortxeago Anderkapa, korner alboan, Michael Antonioren defentsa lana, eta alboko sakea izango da oraingoan Atletiken alde. Anderkapa laguntza eske, atzera jokatu du Unai Lopezekin, honek Iker Muñail deabrutxoarekin, eta honek atzera berriz ere Dani Garziarekin. Juri Bertxitxe zelai erdirantz, hortxe doa Zumaiarra, jaurti egin du eta berez jaurtik eta Zutoinetik oso gertu joan da. Hortxe daukagu Juri Bertxitxe damutzen, suerte pizkatekin aria barruan sartu da eskerregaleko jokalaria, eta bere eskerka da Zutoinetik gertu joan da. Oso gutxigatik baina ez du gola lortu Juri Bertxitxek.
damu da Zumaiarra, baina ez du lortu Robertoren zarea zulatzea. Roberto luze orain, Jalerrentzat, Jalerrek buruz, aldaratzea Anderkapak, buruz berriz ere Isa Diope gain hartu dio Iñaki Guleanzi, ez dago bat ere komodo aurrelari bilbotarra, ez du espaziorik aurkitzen, eta korrika egiteko tokirik gabe ez da oso eroso sentitzen aurrelaria. Ona jokalde orain Atletikek, Anderkapa eskuine galean, iskin egin nahi dio, erdiratu, ez da erdiraketa ona izan, hala ere Creswell arazoetan sartu da, aria barruan da, Kapa presioan, hortxe heldu da Raul Garziare, eta azkenean alboko sakia izango da Atletikentzat. Ongi Kapa presioan, Creswell arazoetan sartu da, eta azkenean baloia kanpora bidali behar izan du. West Hameko zalegoa bere taldea animatzen, partida polita gaurkoan, oso aurkari zaila du West Hamek Atletikekin, Atletikek ere aurkari zaila du West Hamekin, 6. partida dute ingelesek, City txapelduna hartuko dute datorren astean Premier Leaguean, eta sentsazionak nahi izango dituzte denboraldia hasi aurretik. Inigo Córdoba, Zelai erdirantz, Unai Lopezekin jolasten, Anderkapak du baloia, iskin egin du orain Iker Muñanek Zelai erdian, berriz ere Inigo Cordobarekin baloia ona Juri Bertzitzeren txat, ondo Friedrichs. Orain ongi ari da Atletik, azken pase hori falta zaio, baina West Ham bere ariantz barruan sartzen hasi da. Inigo Cordobaren baloia ona zen, hala ere Friedrichs oso ongi egonda defentsa lanean. Hortxe daukagu defentsa, Juri Bertxitxe baino bizkorrago egonda azken jokaldi horretan, eta orain alboko sakea aterako du berak. Baloia luze Balbuenak, baloi horrek Inigo Cordobaren gorputzean jo du, eta min hartu du Leioako jokalariak. Baloia gogor joan da, hortxe dugu Beñat Inigo Cordobari galdetzen, zelan dagoen, beroketa lanak egiten, Oian Sanzet gaztea, Mikel San Jose eta Beñat. Sanzetek partida bikaina jokatu zuen aurrekoan Numantziaren aurka Sorian, eta ematen du gaur ere minutuak izango dituela jokalari naparrak. Mikel Antonio atzean utzi nahi izan du Anderkapa, baina baloi hori irten eginda. West Ham aldaketak prestatzen ari da, aurkezpen partida du, eta jokalari berri asko sartuko dira bigarren zati honetan. Unai Lopez baloiarekin, baloia ongi Raul Garziaren txat, bakarri zegoen baina buruz luzatzea erabaki du naparrak, orain bai, baloia luze Juri Bertxitzek Iñaki Guleanzen txat, baina Isa Diop izan da nagusi berriz ere. Ongi presioan Inigo Córdoba, baloia berreskuratu egin du gazteak, Dani Garziarekin jokatu du, honek Raul Garziarekin, eta berriz ere Dani Garzia baloiarekin. Juri erdialdea bilatu nahian, Cordobarekin jokatu du, honek eskuinez erdiratu, baina bere erdiraketa ez da bat ere ona izan. Baloia mantxo heldu zaio Roberto Atezainari. Ongi Atletiko orain presioan, ematen du bigarren zati honetan presioa altua nahi dutela Garitanoren mutilek, West Hamen baloi irtera oztopatu nahi dute, eta hor Nuñezen falta. Felipe Anderson eskuinan, oso errez egin dio iskin Inigo Cordobari, ari hartzean erdiratu, eta Jeraik kornerrera bidali du baloi hori. Jaler aria barruan zen, baloi hori itxaroten, baina Jeraiek bikain moztu du baloi hori. Hortxe ditugu West Hameko 3 jokalari sartziko zain, baina alare Manuel Pellegrinik kornerra ateratzera itxarango du. Felipe Anderson kornera ateratzeko prest. Hortxe Atletikeko zaleak entzuten ari gara armaietan. Oso baloi ona eskegi du Felipe Andersonek, burukada lortu dute West Hameko jokalariek, baina burukada hori gora joan da. Hortxe irudietan aldaketak, Jarmolenko
irtengo da zelaira. Snodgrass ere irten egingo da. Eta zelaitik kanpora doaz Felipe Anderson. Ean orden beste jokalaria Jack Wirsel da. Partida hona egin du Londreseko jokalariak, Arsenaleko arrobikoak. Eta Ogbognak ere zelaian sartu egingo da. Hortxe daukagu Snodgrass erdilaria. Jack Wilserren toki hartu ingo du. Hortxe Balbuena irudietan partida oso serioa egin du defentsak. Ogbonak hartuko du bere tokia. Hortxe daukagu Juventuseko jokalarioia. Raul Garziaren falta adierazi du orain epaile jaunak, Michael Oliverrek. Frederiksi eginiko falta hain zuzen ere. Ez da bat ere konforme jokalari naparra. Hortxe zalego zuri-gorria entzuten da London Stadiumean. Gutxi izango dira, baina zarata sartzen dute zale zuri-gorriek. Declan Rice baloiarekin, ongi jokatu du Ogbognarekin, honek eskerrez luze, Williamsen presiotik irtetzeko nahian, baloi hori Nuñezentzat, Haller presioan, eta Nuñezi baloia joan egin zaio, alboko sakea West Ham alde. Bikan orain Creswell, ongi Unai Lopez defentsa lanetan, ez du kornerrik nahi, eta alboko sakera bidali du baloi hori. Hortxe Snodgrass irten berria iruditan. Lan handiko jokalaria da. Raul Garziaren oso antzekoa. Hortxe daukagu underkapa iruditan. Alboko sakea berak aterako du. Muniainek buruz bueltatu du baloia. Eta honek zelaitik kanpora bota du. Creswellek jarriko du barroia martzan. Declan Riceekin jokatu du. Eta honek Ogbonarekin. Diop zelai erdian baloiarekin, ez dauka aurkaririk gertu. Eta Frederiksekin jokatzea erabaki du. Honek baloia Diopi bueltatu dio, eta honek jokoaren norabidea eskerrerantz bideratu du. Snodgrass baloiarekin, Michael Antonio bat dikoa Snodgrassekin, ongi berriz ere Unai Lopez lanean. Lan zikin ugari egiten ari da gazte donostiarra, kalitate handiko jokalaria da, baina ez dio musin egiten lanari. Baloia orain ona zen, baina underkapa bizkorri bilida orain defentsa lanetan. Hortxe Snodgrass berzere irudetan, ez du berak alboko sakea aterako. Creswelli utxiko dio, ez dauka prisarik orain West Hamek, markagailua bina da oraindik ere. Lau golak lehen zatian ikusi dutugu. Ongi Michael Antonio, Raul Garziaren defentsa lana bikaina. Baloia berreskuratu du Iker Muñainek, ez du itxin alboko sakean irteten. Eta Dani Garzia zelai erdian. Honek baloia zabaldu Juri Bertxitxeri, ez du argi ikusi. Eta Jerairi atzeratu dio baloi hori. Hortxe daukagu Gaizka Garitano irudietan, urduri, intentsitatea eskatzen. Derioko entrenatzailearen hildoa horixe da. Pasaden urtean taldea oso egoera kaskarrean hartu zuen, eta intentsitatea izpide taldea ia Europa Ligeko postuetara eraman zuen. Atletikek postu hori azken jardunaldi arte bere esku izan zuen. Baloia luze orain Iñaki Gulenzentzat, kontrola ez da ona izan, hala ere berak jarraitzen du baloiarekin. Atzeratu du egin dio Dani Garziari, honek jokoaren norabidea aldatu egin du Juri Bertxitxek. Barruantzua izkin egin du, baloi ona Kordobarentzat. Kordobaren erdiraketa, Friedrichsek kornerrera. Hortxe daukagu Inigo Kordoba, erdiraketa ona zen, baina Friedrichs aurreratu eginda eta kornerrera bidali du. Aritza duri daukagu zelaitik kanpo beroketa lanak egiten, eta aldaketak orain Atletiken alde. Hortxe Salego zurigorria, beti ere bere taldea animatzen. Inigo Kordobak utziko du berdegunea, eta ziurazko bere tokia Ibai Gomezek hartuko du. Lan ugari egin du Inigo Kordobak aurkoan, hala ere ez da finibili erasoan.
Eta esan dugun bezala, bere tokia Ibai Gomezek hartuko du. Santutxukoa ziurazko eskuine galera joango da, eta Muñainek hartuko du ezkerre gala hori. Hala ere, lehenik eta behin, kornerra jaurtiko du Ibai Gomezek. Estrategia jokaldia, eskua gora, baloia lehen zutoinera, Mikel Antoniok berriz ere kornerrera bidali du. Jeraisi joan lehen zutoin horretara, baina Mikel Antonio aurreratu da. Beste estrategia jokaldi bat, bi eskuak gora Santutxuko jokalariak. Hortxe ditugu Juri, Raul García, Jerai eta Iñaki Williams errematea itxaroten. Baloia berriz ere lehen zutoinera, Jeraiek. Baloia langa gainetik. Oso behartua heldu da Jerai. Buruz jo du baloi hori, baina ezin izan du Robertoren atera bideratu. Gutxigatik bada ere, baloi hori altu joan da. Ateko sakea orain, West Hamen alde. Robertok ez du argi ikusten atzean jokatzea, bere taldea bildu egin du eta luze jokatuko du espainoleko atezainoiak. 70 minutu igaro dira jada, 20 minutu baino ez dira faltatzen partida bukatzeko. Atletikek 2, West Hamek 2. Snodgrass lanean orain, kapak izkini egin dio, Iker Muñanekin jokatu du, eta Snodgrassek falta egin dio atzetik joan da jokalari ingelesa, eta falta egin dio zelai erdian Txantreako jokalari txikiari. 26 urterekin, 10 urte daramatza jadanik Iker Muñanek Atletiken lehen taldean, kapitain ere da denboraldi honetan. Oian Sanzet ere sartu da bigarren zati honetan, Naparrak partida bikaina egin zuen Numantziaren aurka, insistentzia handia erakutsi zuen, kalitate ugari, eta taldearen pisu guztia sorbalda gainean hartu zuen 19 urteko gazteak. Iaz belauneko lesio oso larria izan zuen Beritzorekin aurre denboraldia egiten ari zenean, ongi berreskuratu da, eta orain Gaizka Garitanorekin aukerak nahi ditu. Unai Lopezen tokia hartu du zelai erdian Oian Sanzetek. Jaurtik eta bikaina du gazteak, horregatik zutoin bat eman du denboraldi aurre honetan, Langari ere eman zion beste partida batean, eta jokaldi bikaina egin zuen lehen lagun artekoan Inigo Vicente gola eskuratzeko. Hortxe Muniain lanean, izkin egin dio Snodgrassi baloia atzera Sanzetentzat, eta honek gehiago atzeratu du Jeraiekin jolasteko. Guri bertxitze orain eskerre galean, ez du argi ikusi, eta baloia berriz ere atzera. West Hamek iaz ez zuen denboraldi hona egin, bere helburetako bat 7. postua da, aurreko top 6 hori ia mugiezina da, eta Hammerrek ez zuten euren helburua bete. Aurten ere 7. postu hori lortzeko lehian izango dira. Sanzet, erdirak eta ona izan da, Sanzeten txutea ez da ona izan, eta baloia berriz ere Ibai Gomezentzat. Jurik erdiratu, Raul García bakarrikaria barruan, eskerrez, gola, baina jokaldi hori balio gabetua geratu da. Bakarrik zegoen jokalari naparra, eskerrez ez du barkatu Robertoren aurrean, baina Marrazainak argi zeukan jokoz kanpoko posizioan zegoela Raul García. Honek ere onartu egin dio Marrazainari jokoz kanpo zegoela. Atletikek aurrera pausua egin du, hortxe daukagu irudietan, eta jokoz kanpokoa oso argia izan da. Defentsa baino metroxe bat aurreratua zegoen Raul García. Hala ere, ez du parkatu. Hortxe irudietan, Chicharito Hernández mexikarra. Iaz lesionaturik ibili zen, taldetik irteteko zorian ere, azkenean West Hamen geratu zen, eta aurten beste denboraldi bat egingo du Ingalaterran. Masuaku ere zeleratu da,
eta Dian Jarrobiko jokalari gaztea ere berdegunera doa. Gogoratu nahi dizuet, aurkezpen partida duela West Hamek gaurkoan, eta Manuel Pellegrinik ere jokalari guztia jokatzea nahiko du. Hortxe daukagu Masuaku Creswellen tokia hartu du eskerre galorretan, eta Robertok baloia luze. Txitxaritok buruz borrokatu, ukitu egin du, baina baloia berriz ere Atletikena da. Iñaki Williams baloiarekin, baloia babestuz, ez du argi ikusten, Dani Garziari eginiko pasea ez da ona izan, Zumarragakoa justu heldu da, eta falta egin dio Txitxarito Hernandezi. Falta zelai erdian West Hamen alde. Hortxe ikusten dugu Iñaki Williamsen pasea ezela batere ona, eta aurretik joan da Dani Garzia, eta Michael Oliverrek argi izan du Zumarragakoaren falta izan dela. Hortxe daukagu Masuaku irten berria. Carlos Larroca Sánchezek ere berdegunera salto egin du. Espainian esperientzia duen jokalaria da, Elxen eta Espainolen jokaturikoa, oso jokalari gogorra eta langilea. 15 zenbakierekin, hortxe daukagu erdilari kolonbiarra. Baloia pozoindu eginda, erdiraketa hori, Txitxarito eta Jerai nor baino nor gehiago, eta Barakaldoko erdilariak baloia kornerra bidali du. Hortxe duzu erdiraketa, eta Jerai oso gogor defentsa lan horretan. Txitxaritok ezin izan du ezer egin Barakaldoko defentsaren aurrean. Erasoko lerro guztia aldatu du West Hameko taldeak. Lantzini eta Felipe Anderson aldagelara joan dira. Baita Haller aurrelaria ere. Eta orain Niang, Txitxarito, Snodgrass ditugu jokatzen. Hortxe falta adierazi du Michael Oliverrek. Unai Lopezek jarriko du martxan baloi hori. Ez du atzean jokatu nahi. Eta litekena da baloia luze jotzea Unai Simonek. 13 minutu partida bukatzeko. Atletikek du baloiaren kontrola bigarren zati honetan, baina ez da aurkera garbirik izaten ari. Ongi Muniain orain Iñaki Williamsentzat, baina bere pasea luzegia izan da. Juri Bertzitzek aukera argia izan du, baina Atletikek ez ditu aukera gehiago pilatu. West Hamek ere Felipe Andersonen oinetan izan du aukera on bat. Halerrek gero txilenaz saiakera egin du, baina bikain ibili da Unai Simon atezain gaztea. Roberto Gluse baloia ongi Masuakurentzat, honek baloia gehiago luzatu egin du Michael Antoniorentzat, indartsua da oso jokalaria, Nianganarekin jokatu du, baina bikain Jerai berriz ere. Snodgrass baloiarekin, iskin egin nahi izan dio kapari, epaiak ez du faltarik iragarri. Ea orain errepikapenean ikusten dugun, iskin egiten dior kapari, falta izan zitekeen, Atletikeko jokalariak ez du baloirik ukitu, eta oraingoan Michael Oliverrek kale egin du. Hortxe daukagu Snodgrass irudietan, min hartu du jokalariak, baina ematen du ez duela arazorik izango partidan jarraitzeko. Arazoekin dagoena Jerai da. Hortxe Snodgrass eta kapa aurreko jokaldiaz hitz egiten, ez dut elkalur ertzen. Snodgrassek falta ikusi du, falta egon izan da, baina epaiak ez du hori ikusi. Hortxe irudietan Jerai lurrean, medikuak berdegunean, eta Barakaldokoa lurrean geratua. Hortxe errepikapena,
Atletiken lehen gola. Hortxe bigarrena. Hauxe bat eta bikoa Lantziniren gola. Eta Wilsherren berdinketa. Oso denpora gutxian, 20 minutuan, 4 gol ikusi ditugu London Stadiumean. Hortxe Unai Simon eta Unai Núñez Geraien ondoan, arazoak ditu Barakaldoko defentsak. Eta litekena da Daniel Bibian gasteiztarrak bere tokia hartzea azken 10 minutu hauetan. Sorbaldan mindu Geraik. Gogorra da oso jokalaria, baina litekena da Gaizka Garitanok arriskurik nahi ez izatea. Hortxe jokaldia. Niangana eta Gerai nor baino nor gehiago bere burua lurrera botatu Barakaldokoak, eta esker Sorbaldan min egin du. Aldaketa Atletikek, Iñaki Williamsek bere tokia Adritza Duriz veteranoari itzi dio. 10 minutu izango ditu donostiarrak, ea gola lortzen duen. Hortxe daukagu Gerai berriz ere irudietan, ematen du ez duela partidan jarraituko, momentuz berdegunea utziko du. Kosta egiten zaio esker Sorbalda hori mugitzea Atletikeko atzelariari. Hortxe irudietan Daniel Bibian, Numantziaren aurka golegilea izan zen gaztea, partida bikaina jokatu zuen Los Pajaritosen, eta gaur ere minutuak izango ditu Londresen. Gerairen tokia hartuko du gazteak, eta irudietan ere berriz ere Pablo Zabaleta, veteranoa, Manchester Cityrekin Premier Liga irabazitakoa, Espainian urte asko zibilitakoa, eta orain West Hamen eskuinegal hori defendatzen duena. Baloia Ibai Gomezek Pablo Zabaleta du aurrean, iskin egin dio eskerrez erdiratu, erdiraketa ez da ona izan. Carlos Larroca Sánchezek baloia kanpora. Baina ere sartu da Dani Garziaren tokia hartu du igorrekoak. Hortxe entzuten dugu Gaizka Garitanok, ez du baloia galdu nahi, eta aurrera jokatzeko esaten die bere jokalariei. Juri Bertxitxek Oian Sanzetekin jokatu du, berriz ere Bertxitxe, Beñat, honek Unai Núñezekin, eta Núñezek pase aurrera Beñati. Juri Bertxitxek erdiratu, baloia ona doa Oskar de Marcos eskuinegaletik, ez da helduko, Masuakuk baloia aldaratu du. Berriz ere de Marcos balioarekin, ongi kaparekin jokatu nahi zuen, baina baloia luzegia izan da. Laguardiako jokalariak Iker Muniainen toki hartu du. Oskar de Marcos esen filnilibili aurrekoan Numantziaren aurkako partidan, berak eginiko akatzean Guillermok egin zuen bat eta utzekoa. Baloi luzea Robertok orain. Ongi Ander Kapa, partida guztia jokatzen ari da Portugaletekoa. Masuaku baloia babestu nahian, ongi egin du aurrera Mikel Antoniorekin, kontrola ez da ona izan. Dani Garzia aurreratu eginda. Eta Mikel Antonio du baloia berriz ere. Honek atzeratu egin dio Masuakuri. Beñatek ez du Dani Garziaren toki hartu, Raul Garziarena baizik. Orain Dani Garzia eta Beñat daude zelai erdian, eta pixka eta aurrera zeago Oian Sanzet gaztea. Hortxe Aritza Duriz, Numantzian ez zuen partida erreza izan, eta ea gaurkoan sorte gehiago daukan Donostiarrak.
Hortxe de Marcos, baloia ongi babestu. Ibai Gomezekin jokatu du. Honek baloia atzeratu Juri Bertxitxerentzat. Eta Juri Bertxitxek Unai Simonekin jokatu du. Presagabe Atletik bigarren zati honetan. Hortxe Gaizka Garitan oren hitzak, ez dago kontent deriokoa. Azken 5 minutuetan sartu gara, Jaun Andreok. Partidak bina darrai. Oso aukera gutxi bigarren zati honetan. Baina zoramena izan da lehen zatia. Hortxe Mikel Antonio Kontrarasoa hasi nahian. Snodgrassekin jokatu du, honek erdiratu. Bibianek ez du asmatu baloi hori urruntzen. Unai Simonen atetik pasada baloi hori. Jarmolenko ezkerrez, bakarrik Niangana aria txikian, baina aurrelari gazteak ez du buruz asmatu, bakarrik zegoen 45 zenbakia. Hala ere, ez du baloi hori atera bidaltzen asmatu. Hortxe jokaldia, baloia Unai Simonen arearen aurretik, Jarmolenko erdiratu, Nianganak bakarrik zegoen gaztea, eta ez du asmatu Unai Simonen aurrean. Susto orain Atletikeko jokalarientzat. Hortxe, Niangana gaztea iruditan. Beñatek baloia bularrez jeitzi, Unai Nuñezekin jokatu du, honek baloia Sanzeti aurreratu dio, Aduritzen, ongi Donostiarra, eskerrez Ibai Gomezentzat. Santutxukoa oso gutxi sartu da jokoan bigarren zati honetan. Dani Garziarekin jokatu du, baloi ona, hala ere Jarmolenko bikain defentsa lanetan. Ukrainiarra, esker, hanka bikaineko jokalaria da, baina orain erakutsi du defentsa lanetan ere ondo moldatzen dela. Isadio baloiarekin, Ogbonarekin jokatu du, eta honek Snodgrassekin. Carlos Sánchez bakarrik zelai erdian, baloia Diangekin jokatu du, gaztea Pablo Zabaletarekin, Jarmolenko gurutzatu da, Ukrainiarra berriz ere Carlos Sánchezekin, honek Snodgrassekin jokatu du, pase hasta ona izan, hala ere, West Hamek jarraitzen du baloia betzarekin. Presioan Oian Sanzet, Ogbonak Robertorekin jokatuko du, eta atezainak luze jokatuko duela ematen du. Hortxe kontrola bikaina orain Masuakuk, Snodgrassekin jokatu du, pasea ona orain Txitxarito dentzat, bate kontrakoa, eta Unai Simon gaiendu da jokaldi horretan. Oso adi egonda atezain Gasteiztarra, oso bizkor irten zaio Txitxaritori, eta mexikarrak ezin izan du atezain Gasteiztarra igaro. Aldaratzea gero, Daniel Bibianek kornerrera bidali du. Snodgrassen pasea bikaina izan da, baina Txitxaritok ezin izan du aukera hori baliatu. Jokaldia, geldikako jokaldia, berriz ere, arazoak Atletikentzat. Ogbonak egin du errematea buruz, baina bere errematea gora joan da. Aurre denboraldi guztian zehar arazoak izaten ari da talde zurigorria geldikako jokaldietan, eta oraingoan ere berdin izan da, haserre oso Unai Simon bere defentsarekin. Txirudietan Ogbona defentsa veteranoa, aukera argia izan du, baina bere errematea ez da ona izan. Azken minutuan sartu gara, Atletikek bere egin du azken minutu hauetan, eta aukera argibi bildu ditu oso denbora gutxian West Hamek. Detaile polita orain Jarmolenko Ukrainiarrak, hala ere baloia zelai erdian galdu du Oian Sanzet kontraerasoan. De Marcos dauka eskuinean, pasea berarentzat, baina Masuaku aurreratu egin zaio Laguardiako jokalariari. Orain Mikel Antonio baloia luze, bizkorra da oso, bikain Daniel Bibian. Oso ongi Gasteiztarra, adi eta oso seguru kobertura lanetan. Partida gelditu dute orain West Hamekoek.
Ez dute korrikarik nahi, kontrola dute azken minutuetan, Atletik baino gehiago izaten ari dira azken txampan, eta jokoaren kontrola nahi dute. 3 minutu luzatuko ditu Markel Oliver epaileak, partidak ez du eten ugari izan, eta 83. minutura arte joango gara, jaun Andreok. Ez notora zelai erdian, Txitxaritorekin jokatu nahi zuen, orain Aritza Duriz kontrarazoan, bikain Carlos Sánchezen defentsa lana. Ibaik moztu, pasea ez da ona izan Aritza Durizentzat, eta dio berriz ere baloiarekin. Carlos Sánchez, baloia aurreratuz, Dianganak du baloia orain, bikain gaztea, ezin dute geratu, pizkat eskuinera joan da, hala ere, Pablo Zabaletak du baloia are hartzean, erdiratzen saiatu da Argentinar veteranoa, eta kontraerazoa orain Atletikentzat. De Marcosek ez du argi ikusi, eta jokaldi hori gelditu egin du. Hortxe entzun dugu Gaizka Garitano, ez du baloia galdu nahi, ez du presarik nahi, markagailua ez da txarra, aurre denboraldian gaude, erritmoa bizia izan da, eta froga polita erakutsi digute West Hamek eta Atletikek. Oian Sanzet, zelai erdian ez du argi ikusten, berriz ere Daniel Bibianekin. Honek norabidea aldatu egin du, baloia ona zen Ibai Gomezentzat, baina Santutxukoak ez du asmatu. Kuriosoa da oso, Ibai Gomezek Daniel Bibian entrenatu zuela juvenil mailetan Santutxun. Berak esan zion Atletiki gaztea ona zela, Atletikek fitxatu egin zuen, eta orain lehen taldean daude biak ala biak. Numantzaren arteko partidan, entrenatzaile, jokatzaile, konexioa erakutsi zuten. Hortxe Bibian baloiarekin, kaparekin jokatu du, kapak iskin egin dio Michael Antoniori, berriz ere zelai erdian Beñat, Dani Garziarekin, Dani Garziak baloia eskerrera, Juri Bertxitxek erdiraketa, Ardurizentzat, Ogbonak hartu du aurre. Michael Antonio baloia babesten, ezin du kaparekin, eta alboko sakea izango da West Hamentzat. Partida bukatzera doa, jaun Andreok, 20 segundu, baino ez dira geratzen, markagailua ez du ematen mugituko dela, pina doaz West Ham eta Atletik. Ongin Masuaku Demarko satzean duten, baina Beñaten laguntza oso ona izan da. Denboraz haratago goaz, epaileak, eta orain bai, epaileak bukaera adierazi du. Jokalariak potxe egin da, aldageletarantz doaz, hortxe Beñat, Michael Oliver agurtzen. Partida polita izan da, intentsitate handikoa, West Hamek 2, Atletikek 2, berdinketa polita bien artekoa, Atletikek galdu gabe jarraitzen du denboraldi aurre honetan, Garitanorenak sendo ari dira jokatzen, eta ematen du orain, penalti jaurtiketak izango ditugula, jaun Andreok, bien artean. Atletikek bihar beste lagun arteko bat izango du oraingoan Santanderren, Londresetik bueltako dira, Santanderrera jo, eta El Sardinero futbol zelaian, Racingen eta Atletiken arteko partida arratsaldeko 8:00 izango da. Gogoratu, Atletikek eta West Hamek bina berdindu dutela oraingo partidan. Gol guztiak lehen zatian eman dira, lehen 20 minutuetan. Lehenik eta behin Unai Lopezek erdiratu du West Hameko jokalari batek aldaratzea pozoindu eginda,
eta Robertok ezin izan du ezer egin. Bigarren golean Kordobak, Muñainek eta Iñaki Williamsek jokaldi polita egin dute oso, txantreakoak erdiratu egin du, eta lehen zutoinean aurrelari bilbotarrak ez du parkatu. West Hamek ordea 2 minutuan eman dio berdinketa partidari. Fornalsek txilena saiakera egin du, jokaldia ez da ona izan, hala ere aldaratzea Lantziniri heldu zaio eta argentinarrak ez du parkatu Iago Herreninen aurrean. Minutu bat beranduxeago, Creswellek esker hegal hori berriz ere esplotatu egin du, erdiraketa ona egin du penalti puntura, eta bertatik Jack Wilshere ingelesak ez du barkatu. Hortxe ditugu sale zurigorriak, penalti jaurtiketak izateko zain, bina dira, eta irabazle bat behar dugu gaurkoan, jaun Andreok. Hortxeakagu Michael Antono Frederiksekin izketan, alboan Diang gaztea, aukera argia izan du aurrelariak, baina ez du buruz asmatu Unai Simonen aurrean. Jokalariak lasai dira, ea norra osartzen den penalti jaurtiketekin. Hortxe irudietan Creswell, Declan Rice eta Jack Wilshere jokalari ingelesak, eta ematen du azkenean bai penaltiak izango direla. Chicharito Hernandez irudietan bat-baten aurkakoa izan du mexikarrak, aukera argia, baina bikain ibili da irudietan duzuen Unai Simon. Biatezain Espainiarrak, Michael Olirrekin izketan, Unai Simon 21 urte zazpiko Europako txapeldun izendatu da aurtengo udan. Gasteiztarrak ez du sorte handirik izan, lehen Italiaren aurkako lehen partia jokatu zuen, akats larria izan zuen italiarren goletako batean, eta horren ondorioz aulkian geratu zen txapelketa guztian. Zibera atezainak, Alabeseko atezainak hartu zuen bere tokia. Hortxe biak alabiak sortea emanez bat abesteari, eta gaizkagari dano irudietan. Hortxe daukagu lehen jaurtiketa, Atletikek egingo du lehena, Roberto atepean, eta Aritz Aduriz izango da lehen jaurtitzailea. Guztiok dakigu maisua dela penalti puntutik Donostiarra, ea gaurkoan nola egiten duen. Lasai Aduriz, hortxe doa, astiro, jaurtiketa bikaina Robertoren eskerrera, Donostiarraren gola. Bat eta huts Atletik, hortxe errepikapena, jaurtiketa ona izan da, Robertok antzeman egin dio intentzioa, baina ez da heldu. Ingelesen aldetik, Txicharitok hartuko du erantzunkizuna oraingoan. Veterana da oso mexikarra, ez da urduri jartzen den horrietakoa, ea zelakoa sortoa daukan. Bikain Unai Simon, Txicharitoren jaurtiketa ona zen, Unai Simonen esker zutoin hori topatu du, baina atezain gasteiztarrak antzeman dio asmoa, eta penaltia gelditzea lortu du. Atletik aurretik da, bat eta huts, Beñat orain jaurtiketara. Bikaina oso Unai Simonek eginiko gelditua. Beñat jaurtiketara, eta ez du utzik egin igorrekoak. Robertok bere eskuinera egin du, eta Beñatek maisuki erdira jaurti du baloi hori. Bi eta huts Atletiken alde. Hortxe duzue
Beñat Etxeberria Igorreko jokalaria. Snodgrass izango da West Hameko bigarren penaltia jaurtiko duena. Eskerrez egingo du 11 zenbakiak, ea zelako sortea dokan. Baloia gogor, Unai Simonen eskerrera, eta atezainarentzat ezinezkoa izan da. Ez du dudarik egin Snodgrassek, oso gogor jaurti egin du, eta ezinezkoa Unai Simonentzat. 1 eta 2 Atletiken alde. Ibai gometu orain penalti punturantz. Kalitate handiko jokalaria da Santutxukoa. Horrelako egoerak gustoko ditu. Ea nondik jaurtitzen duen 3. penalti hau. Eta zutoinera Jaun Andreok. Zutoinera Ibai Gomezen jaurtiketa hori. Rasa bota du Robertoren eskumara, antzeman dio asmoa Robertok, baina baloi hori zutoinera joan da. Sorte txarra izan du Santutxukoak hor txirudetan. Sale zurigorri gazte bat, penaz beterik, eta orain Jarmolenko eskerra jaurtiketara. Jarmolenkok eskerrera jaurti eta gola. Ibai Gomezena kenduta, jaurtiketa guztiak eskerrerantz joan dira. Eta eskuinera jaurtiketako bakarrak kale. Bina biak penaltietan. Eta erantzunkizuna orain 19 urteko Oian Sanzetentzat. Hortxe doa Sanzet. Eta bikain gaztea Panenka erara bota du baloia. Guztiz engainatu du Roberto atezaina, ez da bat ere urduri jarri jokalari naparra. Eta Aritzadurizek askotan egiten duen bezala Panenka erara bota du penaltia Sanzetek. Pertsonalitate handiko gaztea da Oian Sanzet. Atletikekin gauza handiak egin ditzakeena. Irudiotan Diang berak hartuko du erantzunkizuna 3. penalti honetan. Eskerrez botako du aurrelariak. Unai Simon atepean. Lasaitasunez Diang. Eta gora bota du Diang aurrelariak. Gaurkoan ez du egunik onena gazteak. Partidan aukera garbia utze egin du. Eta oraingoan ere langa gainetik bota du penaltia. Unai Simon erdian geldirik geratu da. Eta pelota langa gainetik joaten ikusi du Atesan Gasteiztarrak. Juri Bertxitxe orain jaurtitzera Atletiki 2 goleko errenta emango dio Zumaiarrak penaltia sartuz gero. Ez dago baloirik, Diangen baloia luze joan da. Eta orain Juri Bertxitxek eta Robertok baloi bana dute. Hasieran ez genuen baloirik, orain 2 ditugu berdegunean. Eta Juri Bertxitxe penalti jaurtiketara. Beste esker bat jaurtitzen. Karreia handia hartuko du Zumaiarrak. Baloia gogor. Eta esker eskuadratik sartu du Juri Bertxitxek. Jaurtiketa bikaina izan da Zumaiarrarena. Eta Robertorentzat ezinezkoa. Atletiken aldetik Ibai Gomezek baino ez du kale egin. Eta 2 goleko errenta dute zurigorriek penalti txanda honetan. Penalti honekin partida bukatu eginda. Atletik txapeldun penalti jaurtiketetan. Partida bina bukatu da, berdinketa eta penaltiak Atletiken aldekoak izan dira. Honekin Jaun Andreok partida bukatutzat ematen dugu, baina ez ahaztu Atletikek bihar beste lagun arteko bat duela. Arratsaldeko 8:00 aurrera Santanderreko zelaitik Racing de Santander Athletic Club. Ez galdu partida.